Beste herrialde batetik iritsi zara, eta ez duzu bertako jendea ezagutzeko aukerarik izan? Edo hemen bizi zara, eta beste herrialde bateko pertsonak ezagutzeko gogoa duzu? Bizi lagunak, bertakoak eta bertara iritsiak, berriz elkartuko gara. Mai zati baten inguruan, azaroaren 14an. Ekar ezazu zure mai zatia eta presta zaitez bazkari ezberdin bat tastatzeko. Dibertsitatez betea eta aurreiritzi eta estereotiporik gabe.